Barañengo hainbat herritar euskaldun elkartu gara gaur hemen, bueno, lagunak elkartean hasieran elkartu gara eta gero ba Barañengo udaletxe plazara etorri gara eta euskaraz bizi nahi dugula esateko, ezta? Eta administrazioari ere badagokio hori, ez? Administrazioan edozein zerbait egin behar denean eta guk euskaraz egin nahi dugu. Hori alde batetik eta gero herritarrei ere eskatzen zaie, bai, administrazioarekin harremanetan jartzen direnean euskaraz egiteko, bai ahozkoan eta bai idatzizkoan ere, ez? Denon artean herria egin behar bai dugu. Baina zenbait gabeziak badira, ez? Ba, udalak esango dugu zerbait egin duela oraingo honetan. Plantilla organikoan dauden 13 lanposturi bai hizkuntza eskakizuna kendu dizkio, bai, edo kendu dizki hoiei eta zera. Eskatzen dugu mesedes berriro, ez? Bai hartzeko eta herritarrak ere, bai, ba bueno, herritarrok guri dagokigu ere egin beharra dugu.